Sare bat da. Sare bat osatuta, irakasleen sare bat, bai? Nun, 2001-etik hasita, eta eskerrak 2001-ean batzuk ametsa edo aurretik izan zutela amets hori, orain, ari gara ja 700 material inguru, ja itzulita lanbidez. Hori ulertzeko, zer da 700 material inguru? Zenbat ikasgaitaz lanbidez? Ba, 860 diferente egonik. Bai? Ikasgai bakoitza gero ikusiko dugu zelan. Baina hasi zen jakinbai.comekin. Bai? Bakarrik ziela material aktibo. Gero pasatu ginen jakinbai.eura. Da, material aktibo, materiala barkatu, lehenengo jakinbai.com, materiala jaitsi. Jakinbai.eu, materialak igo, irakasleak, materiala jaitsi irakasleak, irakasleen artean komunikatzea egin, euren artean trukatu materiala, eta euren artean sortu materiala. Sortu egin jau ere materiala. Eta, goiaz, jakinbai.eus bidea. Bai? 2001-ean, ja, zinen lan horretan, eta oin dala dago, bost urte, laino hain, famoso, eta laino ospetsu egin dan, ba, gu, ja, ari ginen horrekin, ja, aspalditzen. Gaur egun da, ondion, sare hezkuntza eta eratu barik dagoena, eta bai, bai galderak eta teknikoki guri aholkuak eskatzen dugu. Bai? Gure esparrua zen da, gure esparrua ez da bakarrik Euskal Herria, edo Euskal Eredua, edo mundu guztitik daukagu sarrerak. Bai? Erregistro, 1441 irakasle daukagu erregistratuta bertan, guz horria. Bai? Eta hortik jaisten dagoen materiala, ingo egiten dagoen materiala eta horren artian egin. Konturatu, bazela, 8.000 ikasle de ereduan. 8.000 eta 700, 800 ikasle de ereduan. Hoda, irakasle ordezkoak, titularrak, irakasle finkoak, irakasleak ez piezenak ikasle batzuk ere izatzen. Bai? Eta, zabalduta, mundu guztitik sartzen dira. Bai? Gure web horrean. Beraz, beste dimentsioa da. Zertarako nola sartzen dira zen gazeta izten dauen, hori aztertuko dugu aurrerantzien. Ondien, honekin bigarren urtean. Bai? Da, urtean eukitzen dugu gutxi gora bera, hogeita bi, hogeita iru mila sarrera. Sartzen da, hogeita iru mila bider, hendia bat. Eta deskarga, materiala deskargatzen dagoen, hogeita ezazpi mila material deskargatuta daz. Guk ez dugu papelian ezer ataratzen, bakarrik katalogo. Katalogoa, berde txo hori, ataratzen dugu, urtero katalogo. Bai? Orduan, beste guztia online, beste guztia hor da, hemen dago, materiala hemen. Bai? Zirrenda berabeka mazazpi material bat ditugu, eta dana banakuta daz familietan. Darlein, esan dut, nola ulertu hau? Ba, hogeita iru, hogeita lau, katalo, urtero bakarrik horrelako paperean hau ataratzen dugu zer dira. Bale? Eta kostuaren oso oso gastu txikina da. Horben, badaukagu hogeita lau familia, familia bakoitza, badauko, ba, bost, zei, ziklo, media, bataz beste, eta ziklo bakoitza dauko beste 10 ikasgai, modulo, zango duke. Eta ikasgai bakoitza dira, ne horiek, Gipuzkoa eta Bizkaia, 15 ikasletik, ikasgai bakoitza, egun da hiru eta marra. Hau, editorial baten dako, bai erakunde baten dako, ez da posible. Horregatik gure biltzen gara, bai erakundeetatik, bai enpresa privatuetatik, ba urtero nola baiteko elkarlana eta laguntza jasoten hau aurrera ateratzen. Bai? 830 ikasgai die. 650 badaukagu beteta, gero, hau da proiektu bat, eta atzo udaletxe batek komentatzen zianten, ja, aski zete basan bi urteko proiektua, joa, ba, segitu aniko benduke, eta berni zin dut planteatu hau bi urteko proiektua modua. Ni hau planteatzen dut bizi guztirako proiektua. Hau bizi guztirako proiektua da. Hau ez da, hau da,
Claro, ume bat daukazu moduan, da hori ez da, ala, hemen ikusi urtera zailago. Ez. Hori, inbiar duzu, bizi guztiak zehar bat. Zergatik, osatuko dugu ikasai guztiak, baina gero berriztu inbiar hori. Ze batzu zahartikuta geratuko die. Teknologia aurrera doi lako. Ez, gaur egun, irude, dimentzioko impresorakin ere, horrari gara. Horretako, euskaltzen diakin ere, emanatzen ari gara, izkuntza horietan, irude, impresora horietan, sortzen ezen iz tekniko berria, nola, zer, nola deitu, nola deitu, dano, dukide zago ja, ziratik. Lehen komentatu dutena, ikasliat ere duan dia, sortzen mila eta bosteu. Ikasliat, eta ikasliat ere zartuta daz eta ez aparte, hortik ere, enpresak ere zartzen ari dira, lau mila eta laurion alta dut gau. Eta zarrera, ba, desintzien, baina behar. Balko beste atal bat, dala iztegiarena, guz hartu nahi dugune hitza, eta agertzen da, ba, bere, esanaia euskeraz eta erderaz, euskeraz hartzen bat dugu ere, euskeraz eta erderaz, eta non dagoen kokatuta, ze materialetan dagoen kokatuta, ze ikasgaietan dagoen kokatuta, ze modulotan dagoen kokatuta. Hor, zarrera bako badie, 2014, da horren horka hundi bat. Horreaz lan egiten. Baina aurkitzen fango gara hor, bideak, bideak gehiago erantzeko eta horregun iztegi piloa daz. Baina gu ari gara, endala 2018 loturakin, testo lotura da hoz, itzen eta testo erantzien. Gutsu gara gara dutagu, 9.000 termino, eta egun da, 2018. Este gauza garrantzitsua gana, eta honek eman daue bizi asko, da foroa, irakasleen foroa dao, irakasleak horrela artean kontaktuan ipintzen dira material bat sortzeko, euskalduntzeko, eta abartza. Eta euren artean, gero, ba hor, doi azkirazten, berra nire lehenengo kapitulua ingo, nik ariketak, nik espiak, bale, euskeraz egiten dute, baina irakasleak teknikoa dira. Eta euskerazko maia behar bada, ez bada oso argia eta garbia, da gure izaten dagoe zuzentzia. Horretarako, iralekoekin, ingen duen akordio bat, nune horiak tutorizatu egiten dagoe 10-15 material urtian. Horren dago ere esportzo bada, irakasleentzako, gure irakasleentzako ere esportzo bada, baina kontaktuan ipintzen ditugu irakasleak eta iraleko tutoreak, eta zuzendu egiten dago eta gero web horrega egotzen dugu. Horrekin batera, eta aipatu jarra eta hau guztu garrantzia mundial zaita hau, eta ikastetxetan da gure elkarteetatik eta irakasleen artean, R400 ikastaro. R400 ikastaroak die irakasleak hiru hileratzen dira material bat sortzeko. Material hori, lanbide heziketakoak eta aurten dozena bat irakasle daukagu horrela. Bai? Dagoenak arte, materiala sortzen. Horrek esan nahi da, urtean lanetik sortzen ditu 80 liburu zati handi batzuk, euskeratu egiten ditu. Daukagu beste dozena bat irakasle, R400. Daukagu beste 10 material tutorizatzeko. Horrek esan nahi da. Eta 12 material egiteko dugula da horren urtean berriak. Berrizte goiaz, handitzen goiaz, hau konuz behin. Eta irakasleak gero eta parte gehiago hartzen ari da sare horretan. Horrein arte, bakoitza bere materiala, bere nire apunteak orde, horrein zabaltzen ari da eta irakasle horren artean kontaktuan ipintzen ari da honen bitartez eta beste ditaz. Eta galdetu dut zau irakasleei ze moduz ikusten duzuen, erabilera, web horriaren erabilera, 7 inguru horretara llegatzen dira. Bale? 7 inguru horretara. Da, jakin bainen beharra lanbide heziketan euskeratzeko, baina ipintzen daue 8,72 eta
gutxi gora bera, erantzun daue, berreun, irureun irak, berreun da, hogeita, bost irakasle, gau, erantzun daue, egunero, egunero, sartzen dira erantzun behar. Astelete doi goiaz inkesta botatzen, eta ja ba goiaz berreun da goita bost. Erantzun da. Eta neskak eta botilak, irakasleak, ba, antzera erabiltzen daue. Bai? Hor da, duneko berrogeita mar raika, duneko berrogeita beratzen. Duan, genero aldetik, lanbide ziketan ere, ba oso aktibo gauz, genero aldetik, die. Neskaketan. Da, ben garantzitsua gabe bai zer segi, eta nolan egin, eta zer, bueno, hemen elkartu garen hau, nik uste dut, argi daukagula, ba, proiektu hau, beharrezkoa dela, gure aldetik ipini duguna, ipintzen duguna, ba, aplikatu dira duguna ikastetxeetan, eta ba, gure asmoa da ez bakarrik geratzean, en Europar ingurura izkuntzen, inguruan Katalunian, da beste herrialde batzuetan ere, ba, harremanak eta kontaktuak egin dira. Bai? Lantokiko prestakuntza eta euskera, formazioa, ikastaroak eta sorbintza iztegia daukagu behar bada datorren urterako hemen aurkeztuko dugun proiektu bat martxan ipini nahi. Bai? Sorbintzako iztegia laugila hitzen. Bai? Arroz bat dauko horretan martxan. Kepak emandako azalten kontentuen ostea, bueno, jarrukara itxina egiteko, azken finean hemen ekartu gareko, igurriko zerutu bakotxa bere esparroan, batzuk gure ikastetxeetan, zuzendari gareko, iure, niko, eta berestean erostatzen guztiak, beste batzuk instituziotan, dela lanitza, horrezkanitza, zuzenazio, udaletxetan, una, bueno, bakotxa bere esparroan, badakizue bizitza datzen da bieta, ez? Azken finean, gure asmoa da, bizitza barri horretara aldatzea eta gokitzea. Hori da, jakinbaiaren eta lanikiren helburutakoa. Azken finean, ikusten duguna da, gure gizartean, elkarrana, elkarrana eta elkarrana. Hori da, elkarrizuna, ez? Azken finean, gara gara gure ezagutxak eta gaitasunak, batera barri, eta batera tasun horretatik, hor sormen alandu, eta sormenetik, innovazioa, eta hori kontzietu barri guzti horrek. Horti dator, azken finean, innovazioa, elkarrana dato, hori atxinen egin zan gauza bazan. Eizan bat ezinean, elkarrana, eizarako, exitua elkarren. Gaur egun ere, bardin, ez? Hor duen, zein da gure erroketako bat? Bueno, datorren urtean hemen izatea, noski. Azokaren etortzea, kepak epatu duen gauza horrekin, iztegi horrekin. Eta, karo, azokara, azokonetera etortzea, azoka honek, daukan, izua batik eta, gure dago, bailan bideziketan, eta bai, bere inguruko esparra guztietan, zerbait barria da nuela. Zozen da gaurera esate, zozen da goela hemen aurkeste. Orduan, hemen egoteak esan meko du, ba esan dago. Bidean, ondo jarreta daudela, nora bidea ondo daukagula, ondo identifiko daukagula, eta emaitza erotzen gabitza. Orduan ja, hemen da jago gatu dugu, baina bat guztiak bitxe duke, gure aldetik, lanikiren aldetik, oparitxo bat garatzea, baditu gure lankideak oparitxoa banatzen. Oparitxo hori da jakinbaiko webuneko irudietako bat da, hemen ikutu zue webuneko irudia. Orduen, zuek eraman godo zuen handen da, puzle horretako lehen pieza. Bai, azken finean, denon artean, lanbide eziketako euskal puzlea osatuko dugu, eta bon, sinistuta gaude, hori lortuko dugula. Orduan, ba, horro garrioi hori, eskutan duzuela, ea datorren urtean berriz elkarri guztietu dugunen. Nami esker, etortzea gati. Esker ikasko,